Kaixo, Juanjo naiz. Mankomunitateko etxeko konponketen irakaslea. Bueno, gaur ikusiko dugu kable bat, etxeko aparailu batena edo kableak askotan puskatzen dira eta nola aldatu. Eta hortarako gaur flexo bat hartu dugu. Bueno, hemen dugu flexo bat, eta kablea izorratu zaio. Orduan ikusi behar dugu nola aldatu. Hortarako ireki behar dugu. Hau nahiko erraza da, horregatik egarri dut gainera. Eta ikusiko dugu. Hau desenroskatu, eta estalkiak kendu. Ze aurkituko dugu hemen? Ziur aski, konexio bat. Gure kablea izorratu dena hemen doa, orduan kendu behar dugu. Zarra, kenduko dugu zarra, atera, eta berri bat jarriko dugu. Hau, aurretik prestatuta egon behar dugu. Bale, orduan aldatuko dugu beste bat, hemen badugu beste bat prestatuta. Zer egingo dugu? Atera dugun lekutik sartu. Azaldu behar dizuet gauza bat. Eta batzutan, tiratzen badugu kableari deskonektatzen dira. Orduan ez dago gaizki korapilo bat egitea. Orduan, nahiz eta hemendik tiratu, barruko konexioa ez da lasatzen. Koloren ez du garrantzia handiri, baina hemen egingo dugu urdina urdinarekin. Hementxe, ireki pixka bat. Urdina urdinarekin, eta estutu. Ziur aski oroitu gara bestean nondik kendu genuen, bestela eta hemen dikendu dugu bestea. Hor, txulo txiki badago, sartu, barruraino eta estutu. Estalkia jarri. Hemen. Hau berezia da, ez bada sartzen lagundu dizaiegu egin. Ongi, eta badugu.